Bideo honetan, 27. orrialdeko ariketa ebatziak azalduko ditut. Hemen ikusiko dituzue, zelan erabiltzen diren tarteak adierazteko era desberdinak. Zait asko gustatzen adieraztea bakarriko lanik, nik nahiagot idaztea olanik, multzo eran benetan. Idaztea bakarrik bete behar den baldintza, horrek ez dago zehazten oso ondo multzo bat lala. Beraz, geuk holan adieraziko ditugu hauek. Eta nik azteketetan holan ipiniko ditut. Tarteak hiru modu ezberdinetan aldira adierazi. Bata, multzo eran, hemen, etortzen den moduan. Bigarrena, grafikoki, hemen adierazten da hori da, grafikoki adierazteko, eta bestia da tarteera. Nire komendioa da beti, hastea beti grafikotik. Grafikoa egiteko beti. Zuzen erreala, eta hemen markatzen diren bi balioak ipini. Bi eta hiru. Xak bete behar dau, bi baino handiago izan behar da, beraz, ametikona egon behar da, eta hiru baino txikinago izan behar da edo bardin, beraz, onaino egon behar da. Horrek esan nahi dau, gure esatia, gure tartea, grafikoki hauze dala. Orain, muturrak zehaztu berretugu, sartzen diren edo ez. Bardin agertzen bada, hemen agertzen da moduan, mutur horretan puntu baltza. Bardin ez bada agertzen, puntu zuria. Orain, bigarren metodoa, tarteeran. Puntu zuria dagoenean, parentesia ipintzen dugu, zenbakia, koma, beste zenbakia, eta puntu beltza denez, kortxete. Beraz, hau, eta hau dira tarte hori adierazteko hiruerak. Hurrengoa. Hurrengoa zein da. Xa txikinago do bardin bat, hau da. Xa zenbaki erreala dana, non, multzoa, hobetu idatzikot, zehazten izen garinga X zenbaki errealak, non Xa txikinago do bardin bat da. Marra, grafiko kilele. Ipintzen dugu, agertzen dan puntu bakarra, bat. Xak, zaten da hemen, txikinagoak edo bardin bat direla. Txikinago edo bardinak, onontza batoz, bai? Liburan hemen gezi bat ipintzen dugu, niri berdin dozpa, ipintzen badugu ondo bai, Eta txikinago edo bardin denez, hemen puntu baltza. Tarte eran, hemengo puntan, dagoen zenbakia da minus infinito. Beraz, minus infinitoan beti parentesia, koma, bat. Sartzen denez bata, kortxete. Bestea, X zenbaki erreala, non X handiago 0 dan. Markatzen dugu 0. Xak handiagoak, hemengokoak. Hau danak. Ondo markatu, Ez dagoen behar zalantzarik zein hartzen duzuen zeuek. Eta 0, ez den sartzen, puntu zuria. Tarteeran zen adetziko dugu? 0tik plus infinitora, hemen infinito dagolako, eta biak parentesiak. Bigarren adiketan emoten dabe, tarteak tarteeran. Zelan egingo ditugun danak. Beti lehen grafikotik pasa. Orduan, lehenengo, minus bi 0, biak kortxete. Marra, minus bi 0, biak sartzen dira, beraz biak baltzak eta tartekoak.
Vale? Eta orain, zelan idatzi multzo eran. Lehenengo zatia beti da bardin. X zenbaki erreala dana, holan. Non, eta hemen, idatzi behar dugu, amengo X-ek bete duten baldintza. Nire gomendioa da, marrutarakoaren azpian X bat ipini. Eta hon ikusten duzu, Minus bi, txikinago edo bardin baltzadalako X, txikinago edo bardin 0. Bai? Neko da ipintzea horanik. Bai? Urrengoa. Minus bat, plus infinito. Marra. Minus bat ipini. Minus bat akortzete denez, puntu baltza. Eta plus infinito. Hemen dagoenez, hauetanak. Bai? Honen azpizan, aldu ipini hemen X bat. Jakiteko gero. Idazterakoan multzo eran, hausetan errepikatzen da, X-ak eta minus batak zebetetzen moten. Hemengo X-ak handiago edo bardin minus bat dira. Bueno, minus bat txikinago edo bardin X edo X handiago edo bardin minus bat. Biak onartu egiten dira. Bai? Eta amaitzeko 0 bat. 0 bat 0 eta bat, biak parentesia direnez, bietan puntu zuria eta tarteko hartu. X txikitsu bat idatzi eta badakigu. X zenbaki erreala, non 0 txikinago X txikinago bat. Bueno, espero holan argi geratzea zelan egin behar da. Bueno, hauek gauzak aldira gertu beste mu baten galdetuta. Adibidez. Kalkulatu behar duzue, X-aren ze baliorekin dira baliozkoak honako adierazpen hauek. Hau da, badakizue, erro baten barruan zenbaki negatiborik ezin dira egon, egotekotan, erroaren balioa ez da erreala. Beraz, galdera da, noiz da erro barrukoa positibo? Bai? Bueno, noiz da 0. X-ken iru, 0 noiz da. X-a iru danian, bai? Beraz, zeintzuk izango dira baliozkoak? Iru baino handiagoak edo iru baino txikinagoak. Hartzen badugu txikinago bat, zer gertatzen da? Abidez, bi, ordezten dugu hemen, eta bi ken iru minus bat emoten dau. Bale? Minus bat emoten duenez, ez da baliogarria, ez da baliozkoa, balio hori, erro hori esan izango erreala. Bale? Orduan, zati hau, ez. Bale? Hemengo zatia, bestaldian, X iru baina handiagoa direnak, adibidez lau. Lau danian, ebotun da, lauken iru, bat. Hemengo aldian, bai da. Eta hemengo edoz zeinek, orduan, hemengo guztiak, hartzen ditugu. Irua egiten dau baliozko izatia adierazpen hori? Iruken iru 0 denez, erro 0 0 da, beraz, hartzen dugu. Beraz, hauze izango zen grafikoki zeintzu diren balioak. Orduan, multzo eran, ipiniko genuke, iru txikinago do bardin X bat ipinitamen, eta tarte eran, ipiniko genuke parkatu. Baltza benez kortxete, irutik plus infinitora. Vale? Bueno. Bigarna pizka komplikatuagoa da. Zergaitik? Bidekaketa bat da izan behar dana positibo. Vale? Zer ingo dugu? Pausuak barriak izango dira, X gehi bi berdin 0 eta X keniru berdin 0. Bueno, berez da, X gehi bi bider X keniru jakitea noiz da 0. Hau da, goratzen bauzuen nire ditzen dutena ekuazio txoio. Deitzen da, berdin 0 bakoitza. Vale? Eta da, X berdin minus bi eta X berdin iru. Balio bi hauek
ordenatuta ipintzen dugu marran. Eta orain, amengo tarte guztietatik balio bat hartuta, ordezten dugu hemen barruan eta konprobatzen dugu. Ea positibo edo negatibo geratzen diren. Positibo geratzen den tarteak dira hartu beharrekoak. Adibidez, -2 baino txikiagoa dan bat, -3. -3 bider bi, -3 gehi bi, -1. Bider, -3 keniru, -6. -1 bider -6 plus positiboa da, ez? Bere erroa existitzen da. Beraz, zati hau, xak ametik hartuta, erroaren balioa bai da erreala. Bai aldugu kalkulatu. Orain, -2 eta 3 arteko bat, adibidez, 0. 0 gehi bi, bider 0 keniru, moten dago -6, negatiboa. Beraz, zati hau ez dugu hartuko. Eta 3 baino handiagoa dan beste bat, adibidez, 5, 5 gehi bi, 7, bider 5 keniru bi, 14, positibo. Beraz, hau zatizak hartuko ditugu. Toren galdera da, -2 eta 3 hartu behar dira? -2 danean, -2 gehi bi 0 moten duenez, bider nahi duguna 0, eta erro 0, 0 denez, bai hartu behar da. Eta 3 gauza bera, 3 keniru 0 moten duenez, 0 bider nahi duguna 0, beraz hartzen dugu. Beraz, grafikoki hau da. Claro, hau, bi tarte dira, separata gaudelako. Vale? Bata izango da, -infinitik -2 kortxete, eta bestea da, 3tik plus infinitora. Multzoen artean, bi batera edo biak adierazi nahi ditugunean baliogarria direla, erabiltzen dugu ikurra hau. Bildura ikurra. Beraz, hau da, tarteeran, zen adierazten dan, zeintzuk baliokin dan baliozkoa adierazpen hori. Hau da, grafikoki, eta multzoeran, ipin behar dugu, zenbaki errealak, nun betetzen duten, x-a txikinago da bardin -2, bai? Edo 3 txikinago da bardin x, barkatu. Hori baten idazten badugu. Beste modu batean ere, izango da, zati hau olanik, eta gero, uipini, eta x r non 3 txikinago da bardin x dan. Vale?